zu gabe ez da ezer sendorik, ez ezer santurik. Erakus ezaiguzu zure erruki ugaria, zu gidari eta erakusle zaitugula, zure ondasunak erabil zerukoak iristeko eran. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zure gehieta Espiritu Santuarekin, jainko tarrega bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik. Egun haietan jaunak honela esan zuten. Haudia da Sodomaren eta Gomorraren kontrako salakuntza, eta astuna haien pekatua. Bardoa bera eta ikusiko dut. Egia da salakuntzak dioena, eta egia ez bada jakingo dut. Gizakiek handik atera eta Sodomarun jo zuten, eta jauna bitartean Abrahamekin zegoen. Eta Abraham esan zion, zintzoa ere damuko ote duzu gaiztoarekin batean. Behar badira 50 zintzo hirian, hauek ere damuko ote dituzu. Barkamena ukatuko ote diozu hiriari, 50 zintzo hor izanik. Ezin zuk horrelakorik egin. Zintzoa gaiztoarekin dadu, eta zintzoa eta gaiztoa zoritxa berekoak egin. Zuk ez horrelakorik. Mundu osoaren epaileak ez ote du zuzen epaituko. Eta jaunak erantzun zion, Sodomako hiri barruan 50 zintzo aurkitzen baditut, hiri osoari barkatuko dio hauengatik. Eta Abrahamek berriz, ausardia da benetan, haus eta errauts naizen honek nire jaunari itzegitea. 50 bost gutxi balira, bost hiletatik galduko ote duzu hiri osoa. Eta jaunak 50 aurkitzen baditut ez dut galduko. Oraindik ere Abrahamek 50 balira, jaunak erantzun ez dut galduko 50 Orduan Abrahamek esan zion, ez bedia askartu nire jauna, izketa jarraitzen badut. 30 balira, eta jaunak erantzun ez dut galduko, 30 arkitzen baditut. Abrahamek jarraitu zuen, begira barkatu, ausardia da baina, eta 20 balira, jaunak erantzun ez dut galduko 20 Ea, ez bedia askartu nire jauna, nik berriz hitz egiten badut, eta 10 balira, eta jaunak esan ez dut galduko 10 Eta jauna Abrahamekin mintzatu ondoren joan egin zen, eta Abraham bere etxera itzuli zen. Jaunak esanak. Jaunak, esanak. Alleluia.
erakusi zaituzu otoitz egiten. Joanek bere ikasleek irakutsi zien bezala. Harek esan zien, otoitz egitean esan, aita, sartu izan bere zure izena, etor bere zure erreinua, emaiguzu gure eguneroko ogia, eta barka gure pekatuak. Guk ere gure zordu guztiei barkatzen dugu ezkero, eta ez duten taldea eman. Eta esan zien, zuetako batek badu adiskide bat. Eta gaberdian arengana joan eta esaten dio, adiskide, emaizkitezu ordainetan 60 lagun bat etorri zen bidez itxera eta ez daukat zer gainik. Baina besteak erantzuten dio barrutik, utz nazazu pakean, atea itxita dukagu eta aurrak eta denok ohean daude. Ez gindeke jeitsi ematea. Baina adiskideare katekoka jarraitzen badu, ara zer dizkiozu edan. Nik adiskide bezala ematera jaikitzen ez bada ere, haren lotsagabeagatik bederen jaiki eta emango dizkio behar dituen guztiak. Eta nik hau diozue, eska ezazue eta emango zaizue, bila ezazue eta argituko duzue, jo atea eta zabalduko zaizue. Eskatzen duenak hartzen du, bilatzen duenak aurkitzen, eta atea jotzen duenari zabaltzen zaio. Zuetako norbaitek aita izanik, semeak ogia eskatuta arria eman bote dio, edo arraia eskatuta sugea eman bote dio arraiaren ordez, edo arrautza eskatuta luartza eman bote dio, beraz zuek gaiztoak izanik ere, zuen semea gabe gauza honak ematen badima dazkizue, zenbatez gehiago emango die zuen zeruko aitak Espiritu Santua eskatzen diotenei. Jaunak esana. Esta giroan, zuzen ere, otoitzak eta kontuak badu izan behar du bere tokia. Gure herrietan ohitura izan da bezala, beti festa inguruan ere jainkoa adoratzea, jainkoa gogoan edukitzea, eta horrek ere ematen duen alaitasun konpartitu horrekin festak ere bizitzea. Eta gaurko ebangelioan da batez ere otoitza, nola otoitza egiten dugu, ze otoitz klase atseginean jainkoarentzako. Eta ez zuzen ere Jesusek maiz, segur asko egunero halako tarte luzeak dedikatzen zizkion otoitzari. Era bat agertzen da ebangelioetan. Goizean goiz, argitu horretik, Jesus mendira joan zen otoitz egitera. Edo iluna barrean, Jesus otoitzean egon zan, denbora luzean, mendian edo pasamortuta joan zen, egun batzuk otoitz egitera. Era bat agertzen zaigu Jesusek otoitz asko egiten zuela. Eta bere ikasleek ikasi duzuten hori zinten horregatik, gaurko ebangelioan ikasletako batek eskatzen dio, erakus ezaiguzu otoitz egiten. Eta Jesusek aita gurea erakutsi zien. Eta erakutsi zigun guri ere, esan genezake, gure artikoan dugun, otoitzik printzipalena uraxera. Ohituta gaude esaten, baino baita ere Jesusek nahi du bere esan ezakula esaten duguna. Egiten dugu zazpi eskari eder edo zazpi ideia eder esaten dugunak aita gurean. Eta aita gurearekin batera, gaurko ebangelioan eta baita ere nindikako gaian, agertzen zaigu otoitz klase bat. Esan genezake, otoitz moda ezberdinak daudela. Alde batetik, batez ere, diot otoitzaren helburua dagoenez. Eta batetik izan dute jainkoa adoratzea edo adorazio otoitza. Eskerrak emanez, jainkoari adoratuz, beste aldetik, edukiko ginuke, baita ere, eskerrak emaneko orazioa, bestetik ere edukiko ginuke barkazioa eskatzeko orazioa, otoitza barkazio eskatuz, zer gaizki dugulako, jainkoa barkatzeko, eta azkenik, eskari otoitza, jainkoari eskatzeko. Berez, hori da, esango duke naturalena. Lehenengoa ateratzen zaiguna gizakiak lehenengo egin dezaken otoitz
beste modutara, hori konpondu ezin denean, jainkoari laguntza eskatzen. Hori, gizakiaren bihotzetik ateratzen den, esan genezake, sentimendu naturala kasina. Eta Jesusek erakusten digu, otoitz hori atsegin dela jainkoaren zako. Jainkoak nahi du eskatzen dugula, eta gonbidatzen ditu jainkoari eskatzea. Beste tokitan esaten dugu, ikasi ez duen, komeni zaitzuena eskatzen. Eta ejemplu edarra hartzen du, aita batek, ama batek, ere semeak edo alabak eskatzen da dio arraia ez dioa suge bat. Eta nolabake esaten dugu jainkoari gauza onak eskatzen baldin badizkigu, berak emango dizkigula, komeni baldin zaizkila, egia da, ume batek bere ikaria dolari sugea eskatzen baldin badio, egun segurozko ez dio emango erabiltzako arriskutsua dago. Eta jainkoari ere eskatzen ikasi behar dugu. Komeni dizkiguna eta batez ere jakinik berak dugu baino bekinak. Baina ondasun espiritualak da Jesusek ejemplu jartzen du, nola tan ez dira emango zerukoetak Espiritu Santua eskatzen dioteri. Ongi dago gauza materialak eta eskatzea, jainkoarentzako behartxegia da, baina egia da ondasun espiritual horiek askoz ere modu seguruan badakigula eman dizkigula. Eskatzen badigu fedea sendotzeko, eskatzen badigu itxaropena emateko, eskatzen badigu goidana, badakigu jainkoak eman dizkigula. Gaurkoan eskatzen dugula da Jesusi bere ikasleek eskatu zioten bezala erakus bezaigula otoitzen. Berarekin tratu izaten. Kristauen helburu nagusia da jainkoaren Jesu Kristoren adiskide izatea gure bizitzan. Eta adiskideekin tratua egitzen dugun bezala jainkoarekin otoitzen dugu dezakegu. Eskatzen dugu ikas dezagula eta egin dezagula otoitz beti bihotzetik. Sinisten dut, jangoiko aita guzti dut, zer lurren egilea. Sinisten dut, anesete bakar Jesu Kristo gure jauna Espiritu Santuaren egitez sortu eta Maria Birjiniak jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekatua gurutzean etzatua, hila eta oberatua izan zena. Infernuetara jaitxe hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita guztiunaren eskuinean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Haragiaren biztuera eta betiko bizia. Eta egin ditzago gure eskatuko dugu, haranoko gure ariaren alde. Eta giroak lagundu zailura elkartasunerako, elkarrikatzeko, alaitasunez, elkarri lagunduz bizitzeko. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hilakoak ere gogoan hartuko ditugu, bereziki meza santu honetan, Iberridan, Maripaz, Zabala Loiarte, eta iazin zen Elena Albero jauna bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita honak bihurtzen egiten dizkizun eskariak Jesu Kristo gure jauna.
bitartez. Munduan diren guztiak zuk egin dituzu. Denboraren aldiak zuk ezarri. Gizakia berriz zure iruditu egin duzu eta guztiak eraben eskurutzu dituzu, zuk egindako guztiek nagusi izan dadin zure izenean. Eta zure egintza iragarrietan beti zu gora zaitza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berau horreste dute zerurrek, ainguruek eta goi inguruek, beti eta beti kantatuz. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoa, ogia hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta jan guztiok otatik, hau ere gorputza data zuen zaten duen. Afaloko garrinkalizaturik behar zen eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta edan guztiok otatik, hau ere ogoraren kanizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztuke hau nere horrean. Hau da sinisulenaren misterioa. Oh,
denez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztiak zabaldurik dagoen zure eliza, eramazuen maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean badiran gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren aritan. Bereziki, Maripaz Zabala Goierte eta Elena Albero. Haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zeitzagun Jesu Kristo zure senaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe
Galuko bekatua kentzen duena zoriontsua jaunaren eta kontua. Bere maitasun neurrigarrian eman digun doain izanakituta salvamenerako Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta bukatu berdik erresponsoa, azatuko dugu. Amen.
Opari honen bidez, garbitu eta pekatutik askaturik irits dezatela pizturaren betiko zorion. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, berika zaitzaten